zoinden ederritzala. Maitia mintzo zira plazer dizin bezala. Egiten dizila, mila disimula, ignorantzirela. Erraiten dizila, bertzetain naizela, falsuki mintzo zira. Oien emaitia nik ere zure gaitik, pasatzen ditut nik zonpeitza beleko mi. Ezkondu zurekin, xamurra itamekin, behar nindeitekin. Ez dakiz erregin, ez eta nola jin, nine ure txekoekin.
Maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, aldia agertu zan behatzik aldian. Handia bazan ere azkarra ibilian, bueltakan zebilen joan da etorrian, ondarra harrotuaz mutiligarian, zorriak zeuzkan eta haiek botan aian. Ikusi zuten ian ala zebilela, beriala joan ziran treineruen bilan, arpoita dinamitak eta sokabila, aguroek hartzeko ezan jende hila. Postreinero joan ziran patroi banarekin, mutil bizkor bikainak guztizonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Uranga Atxaga eta Manterolarekin. Baliak egindako salto eta marru bat,
izugarri eta ikaratzekuak, atzera egin gabeango arriskuak, artoiakin hil zuten antziran handuak. Txalupak jiran da herrian balian, gizonek egin zuten bainaiko pelian, ikusi zuten ian ila edo itoa, lehorretik kanbazan bibat atxaluan. Amabi metro luze gerrilla marrodi, bustan palak lauzabal albuetan palak bi, Espainetan bizarrak beste hilera bi, Horraziak bezera inzeuzkan ederki. Gorputz ezan mila eta berregun arruan, beste berregunin gainda tripa barruak, gutxi janaz etzegon bat ere galdua, tinako 6 pesetan izan zen saldua.